elkarrekin bizitzeko kompetentziak. Lau osagai ditu. Osagaien izenburuak irakurrita bakarrik pista asko ematen dizkigu. Norberaren sentimenduak, pentsamenduak eta nahiak modu asertiboan adieraztea, besteen sentimenduak eta baita ere kontuan edukitzea, taldean ikastea eta lan egitea, norberaren portaera giza eskubideen oinarriak dauden printzipio etikoak eta elkarbizitzaren oinarri diren gizarte ohituretatik eta etortzen diren arauak betetzea, eta gatazkak elkarrizketaren eta negoziazioaren bidez konpontzea. Ja, pista batzuk ematen dizkigute. Eta hezkidetza zer den atera dut gutxi gora bera ezagutzen duzuten dokumento honetatik, hau da, gure marko, erreferentziazko markoa, momentu honetan nolabait esateko kadukatuta dago edo, eta momentu honetan berritzen ari da dokumentu hau, bai? Momentu honetan badago lantalde bat, eta hezkuntza sisteman hezkidetza eta genero indarkeria prebentzioa lantzeko gida plana, honetan oinarritu gara, orain arte egiten ari garen lana egiteko, eta momentu honetan berritzen ari da. Hemendik gutxira aterako da gure gida plan berria. Baina hemen esaten digutena da ezagutza feministak hezkuntzari egindako ekarpena dela, hori eskuratu egin behar dugula eta eskoletara ekarri egin behar dugula, eta zentzu horretan hezkidetzak ikuspegi berria ekarri behar duela, eta neska eta mutilen trebakuntzari, gaitasun pertsonalei eta boterearen erabiltzeari heltzerakoan, ezta? Hori guztia egin behar dugu.